Gaueko 12:29 minutu igaro diren honetan, Bakaikoak eta Senarrek Donostiako Atano 3. pilotalekuan jokatu duten lauterdiko B-serie txapelketako A multzoko 3. jardunaldiko 2. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favorito zen Joanes Bakaikoa eta pronostikoak bete egin ditu Senarri 22 eta 17 irabazi ostean. Gogoratuko dugu Joanes Bakaikoak joan den astean Julen Eigureni 22 eta 16 irabazi ziola, Beñat Senarrek berriz Josu Eskiroz gainditu zuen eta honen bestez biak ala biak gaurkora dinamika positiboarekin iritsi dira. Joanes Bakaikoak 15 tantu egitearekin aski zuen sailkatzeko, 17 egin beharra zeuzkan multzoburu izateko, biak ala biak bete ditu eta horrez gain gainera norgehiagoka irabazi egin du. Partida hasieran Beñat Senar oso jarrera onarekin ikusi dugu. Txapelketa ona egin du Beñat Senarrek, aipagarria esango nuke, lehen norgehiagokan Julen Eigurenen aurka galdu egin bazuen ere lehiakorra izan zen, azken unera arte estutu ederra eman zione Azpeitiarrari eskuinarekin sekulako petroleoa ateratzen du, ataundarrak gainera ezkerrez oraindik ere kostatzen zaio, baina erremate politak uzten dituen pilotaria da, sotamano bizia du eta naiz eta behar bada buruz burukorako ezaugarri hobeak dituen pilotaria den, txapelketa honetan zehar erakutsi du lauterdian ere asko jokatzen duela, badakiela, eta pixkanaga urteen poderioz nik uste lauterdian ere gora joango den pilotaria izango dela gaurkoan, baina oiarretako bat, B-serie txapelketan esperientzia handia duen oiarretako bat izan du aurrean Joanes Bakaikoa, eta Joanesi irabaztea bere zaila da, baina gainera 15ean utzi behar duzunean, 14ean utzi behar duzunean, are zailagoa, eta hasieran aurpegia eman dio, gainera Joanesek, hasiera ona izan du, hor Senarrek izan du ez, une kritiko bat uste dut 6 eta 3 edo aurreratu dela Joanes, sake bat eraman gabe utzi du, eta hor buruari eustea funtsezkoa zuen, eta eutsi bakarrik ez, gainera gero partidaren fase horretan erakustaldia eman du Senarrek, sakearekin asko asmatu du, egia da Joanesek sakeak ongi erantzun dituela orokorrean, baina gero bigarren pilotaka da horretara izan ezker gantxoz, izan sotamanoz erabaki hortasun handiz joan da, eta hor egon da egin batean Beñat Senarren gako nagusia bazekien, Joanes Bakaikoaren aurka tantoak luzatu ezkero Joanesi abantaia besterik ez ziola ematen, Bakaikoa pilotari gogorra da, defentsa handikoa, erasoan gainera naiz eta tantoa luzatu amaitzeko doai handiak ditu, eta hor Senarrek bikain eutsi dio, gainera bere estrategia oso ongi jarri du praktikan, eta ondorioz 12 eta 8 aurreratu da, eta hor nik uste estutu pixka bat eman diola Bakaikoari, gerora baina beste dozein behar bada dardarka hasiko zen, baina Joanes Bakaikoak urte asko daramatza profesionaletan, esan dugu bezala oiarretakoa da, eta alakoek normalean ez diote dardar egiten, ez diote pulsua mugitu ere egiten, eta alde horretatik behintzat Joanes Bakaikoak ikusi dugu nola etenaldiaren ostean beste martxa bat sartu dion behar bada norgehiagokari, bazekien zer egin behar zuen oso ongi gainera etxarri aranazko aurrelariak, eta ondorioz buelta eman dio partidari, 14 eta 13 ipini da aurretik 6 eta bateko partziala eginaz, tanto bat geratzen zitzaion egiteko, Senarrek egin du 15 eta 14koa, baina urrengo pilotaka da Senarri kantxa erditik ezkertzearra kanpora joan zaio, eta horren ondorioz Joanes Bakaikoa jada finalerdietan zen, eta gerora 18 eta 16 aurreratu da, 21 eta 16 ere, 17garrena egin dio Senarre, baina ordurako jada Senarre fedea erabat galduta zen, Joanes Bakaikoa jada lasai jokatzen, eta ondorioz irabazi egin du, naiz eta ez zuen derrigorra 15 tantu horiek egin ostean Joanes Bakaikoak 22 eta 17ko emaitzarekin. Honen bestez Joanes Bakaikoak datorren astean finalerdia jokatuko du, oraindik ere begiratzeke daukat, noren aurka jokatu behar duen, Beñat Senarrek berriz duinki esan dio agur txapelketari, duinki hasi zuen, duinki egin zuen bigarren norgehiagoka ere,
eta hirugarren honetan ere aurpegia eman du, erakutsi du doaia baduela, eta orain ikusiko du, pentsatzen dute binakako B-serie txapelketan hortxe izango dela ataundarra, eta ea zer gertatzen den, eta orain burubelarri binakako horretan izango du fokua Senarrek. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.